Diabetes, Marianek, Mugia, Muga, Fijikoki zehatuik ikusi du. Zumaiten ahenkua, esantza eta tabakua ezin jostiaina izan da. Bena Marianeena barnago da. Zurien kezkak izaten dira, tabakoa minbizia, ta gureari deitzen diote soilik migrante krisia. Mugak itxita izan dituzte, eta haze malizia, bidasoatik edo nonaitik, haze ezin iritsia. Bostek pasatu genuen muga, naizta zegoen itxia, aitzinean zen trenbidea, beletik polizia. Baini bizirik atera nintzen, onena didate opa. Baina polizi batzun aurrean, oraindik luze da soka. Bertzela ere jasanen ditut, mila zapalkuntza mota, Parisera joan lana lortzea, izanen baitut erronka. Naizta batzuek egiten duten, gure alde ere borroka, erranen dute guztientzako eraiki zela Europa.